egin dugu elkarretaratze hau salatzeko zen nolako eraso sexistak gertatzen diren jaietan. Zeren aspalditik argitanek egiten duen kanpainan, ba guk egiten duguna da alde batetik, ba esatea nola desberdintasun batzuk jasotzen ditugu emakumeok jaietan, jaie esparruetan, eta guk emakumeok bezala nahi duguna da berdintasunean bizitzea jaiak. Eta horregatik bai pegatinak, bai kartelak, eta batez ere geure leloa jaia eta gaua geurea da ere, ba sartuko dugu jaie esparruetan, ba jende guztia, ez bakarrik emakumeok, baizik eta gizonak ere, jende guztiak jakiteko, ba geuk nahi dugula bizitzea, jaiak bizitzea berdintasunean eta eraso sexistari gabe. Bestaldetik nahi duguna da ere orkestea egingo dugun jaietan bertan, Carmen jaietan bertan, egingo dugun autodefentsa ikastaroa. Hori izango da astelenean 13 kiroldegian arratsaldeko 7etatik 9ak arte, eta bi ordu horietan egingo duguna izango da autoestima lana egitea eta emakumentzako autodefentsa errekurso eta pentsaera batzuk lantzea.